Neuren senarra kanpoa afaltzea eramaten. Afaltzea juten geha. Haze humorean, eska, zer zaude reglaki? Ni umean itzeneen herriko dantzak ikasi nahi ditu. Baina nun posible izan, emakumean itzelako emakume izateagatik. Baina urtetan indako lanagatik nik ikasi ahal izan ditu. Launekin ateatzen naizenen, eta ume katxekin gehatzeienen, etzezki gustatzen ikeien komentario ironiko. Emakumeok gizona bezain ondo gidatzeko gaidea. Zer guapa zauden? Kilo batzuk bota itezu ezta? Nahnu dut, marra. Trago bat hartzera joaten garenean zergatik beti niri legia eta ondoan dudan mutilari zerbeza ematen diote alderantziz denean? Depilatu zaitez, Marizikinoi. Tazuk, nobia noizko? Bigarrena noizko? Ni neska naiz, ilemutza auket eta zer. Nik lehenengo galtzak 13 urtekin jantzi dituen. Barkatu begiak hemen dauzket, Guk erabakitzen dugu nola jantzi eta norekin erantzi. Emakumeen eskubideen alde borrokatzeagatik feminazio izan dira. Politikan bat gehioren bagean. Nola badituzu, ara, hiru sorgina. Mutilak noblago die, kirola gustoko deu. Baina batzutan mendira edo korritea bakarrik jute deanen beldurra gainen eukitzen deu. Nazkatuta nauzuen piropok ez onartzeatik borde deitzeaz. Zenbait momentutan, enpresa mundun emakume izateagatik nire hitzak garrantzi gutxi dudula sentitu dut. Ez dut etxeko lanetan laguntzarik nahi, ardurak partekatu nahi ditut. Ez dut parrandan begirada zein futurizunik jaso nahi. Nahi ere, kotxe honak gustatzen zaizkit. Gizonen emaitzak emakumezkoena baino lehenago alez nizkibutelako. Kirola ere gurea da. Beldurre matik gauez bakarrik etxea bueltatzek. Amaikak izaitze du. Emakume kontukin edabil, emakume kontukin zezurrutia jogo. Oraindik ez dugu emakume guztiok espazio guztietan parte hartzeko eskubidea. Zuk bai suertea gizonak dana itxeizuta! Niretzat emakume feminista bat da, nahi duena egiten duena eta beste emakumeak epaitzen ez dituena. Bizi nahi du libre zure legeen kontra, zure usten kontra. Legedi berriak idatziko ditut azaletan, behintzat irakur ditzazun biluzten euzunetan. Aginteak men egiten dizunetan, aurkitu